Oin bai, ez egin gura aurkezpenik hasieran, da holako zea pasaiten dira. Bueno, gurekin Etxabe anaiak. Bueno, Eneko eta Iker, anaiak 8 eta 9 urtekin hasi zian, trikitisa ikasten Martin Musika Eskolan, Bilamonan. Enekok, antxe jarraitu eben, 16 urte bete arte, Martin Aginalde, Maixa, Askonabieta, Iker Goenaga eta beste hainbat irakaslek laguntzakin. Ikerrek berriz, urtebeten ostian, panderoa eutzi eta Imanol Urkuzikin ikasten hasi izan. Bikote honek, txapelketatan eman zituen lehen pausuak. Haien bat txapel hortutakoa dira. Importantienetako bat, 1984an, Euskal Herriko trikitelari gazteen txapelketan eskuratutako bigarren sarisa. Txapelketen ostian, afari, bazkari eta erromeixa batzuk alaiketan hasi zian. 1988 urtean, maketa bat grabatu behin, Zarauzko noizbenka estudixuan. Handik urte betera, hirukote gisa hasi zian. Etxabe anaiak landa lagun eukaila. 2006 urtera arte aritu zian hirukote gisa Euskal Herri osoko plazatan, eta urte horretan Aitorrek eta Ikerrek plazak alde batera guztia erabaki behin. Eneko Kordia proiektu barri bat abiatu eben, 2008 urtean bide batez izenakin. Geroztik, plazaz plaza dabil, Eneko beste 4 lagunekin. Zuekin beraz, Etxabe anaiak. Aurrea!